Espainiako Auzitegi Gorenak epaitu du gaur Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak indargabetutako PCB-ITPko 83 langileen lan erregulazioa. Enpresak helegitea jarri ostean. 2020an ITP Aroren zuzendaritzak enplegua regulatzeko espediente bat abian jarri zuen. Gero etorri zen negoziazio epea, grebaldia eta Auzitegi Nagusiaren ebazpena. Arke batzi zuen 83 kaleratzeak baliagabeak zirela eta enpresak berriz onartu behar zituela. 3 epailetako batek baina 5 partikularra eman zuen. Horrek aizpotu zuen enpresak helegitea jartzeko duen eskubidea. Lan gatazkari irtenbidea bilatzeko asmoz langile batzordeak Eusko Jaurlaritzako enplegu sailarekin bilerak izan ditu. Hala ere, langile batzordeko kideek 3 hilabete daramatzate Eusko Jaurlaritzak eskainitako negoziazio prozesuan has dadila. Espainiako nagusiak arratsaldeon guztioi pilota Espainiako Auzitegi Gorenak du sabai gainean. Hala, laster itzuriko gara lan gatazka ezberdinak egunotan utzitako albisteekin. Lehenengoa baina bestelako lerroburi batzuei heldu behar diegu. Izaskun Landaida, emakundeko kidea, gurean izan dugu gonbidatu nagusi gisa. Berdintasun legea izan du izpidi besteak beste. Soldatetan alorrean gizon eta emakumeen arteko berdintasunaren printzipioa errespetatzen ez duten enpresa eta erakunde pribatuei diru laguntzak kendu ahal izango baitituzke Euskal Autonomia Erkidegoko administrazio publikoek. Gobernu mailan martxan jarri zen soldatarrakalaren kontrako estrategia eta orain ekintza plan berria egiten ari gara. Uste dugu funtsezkoa dela honetan lan egitea eta horrexegatik esaten dugu benetan beharrezkoa dela emakumeen autonomia ekonomikoa bermatzea euren bizitza osoan zehar. Azken finean pentsioetan ere ematen den arrakala bizitzan zehar bizitako desberdintasun horien isla da ezta. Bada legez hezkuntza itunerako egutegia zehaztuta zeukaten, baina irekita dago orain Eusko Legebiltzarrean akordioa erdiesteko lantaldeko presidenteak joan den asteartean aurkeztu zuen lehen testua. Eta ari zuzenketak egiteko epea etzi amaitzekoa da. Ordea, gero eta gehiago dira epea atzeratzeko eskatzen duten ahotsak. PP batu zaie Elkarrekin Podemos Iuri eta PSeri. Eskaera horiek aintzat hartzea nahi du EH Bilduk eta formalki eskatu du lantaldea aste bukaerarako bildu dadila. Zehazteko zein izango diren epeak, Eusko Jaurlaritzak ere ez du oztoporik jarriko, akordioa zabaltzeko balio badu. Printzipioz Jaurlaritzak ez ditu alderdien eskariak alde batera utzi nahi. Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak gaur bertan adierazi du herri erronka bat dela ituna eta oinarria ondo finkatze bidean adostasun zabala posiblea dela. EH Bilduk bere aldetik ez du trabareik jarri nahi denbora gehiago emoteko. Malgutasunez jokatuko dutela hitzeman du EH Bilduko legebiltzarkide Ikoitz-Arrezek. Epeak ezin direlako oztopo izan hezkuntza hitzarmenaren inguruan adostasun zabal bat lortzeko. Era berean PPek eta PSren eta Elkarrekin Podemos Iuren bideari jarraituko dio. Denbora gehiago galde egin du Carlos Iturgaiz, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako PPren buruak. EAJari denborak laburtu nahi izatea egotzita. Hain zuzen ere, Elkarrekin Podemos Iuko kideek beste hilabete eskatu dute zuzenketak egin ahal izateko. Bestetik, Omikronen aldaeraren zartakorik handiena igarota koronavirusari aurre egiteko neurriak arintzea ekingo diote gaurtik Frantziako gobernuak. Hala, ostalaritza eta gaueko aisialdia, ezarritako murrizketa batzuk bertan bera geldituko dira asteazken honetan Ipar Euskal Herrian. Abendutik itxita dauden dantzalekuak ateak zabalduko dituzte eta horrekin batera, tabernan zutik kontsumitzeko aukera berreskuratuko dute bezeroek. Halaber, kontzertuak zutunik jarraitu ahal izango dira.
Bezperan, Araban, Bizkai eta Gipuzkoan nola, atzo baliorik gabe geratu ziren Nafarroan COVID-19aren edapena eragozteko neurri murritzaile ia guztiak. Hala ere, zuhurtziaz jokatzeko dei egin du Maria Atzibite, Nafarroako presidenteak, edabin aurrean egindako adierazpenetan. Izan ere, egoera epidemiologikoaren adierazlerik larrienak, heriotza kopuruenak, gora egin du nabarmen azken asteetan. 128 hildako zenbatu zituzten otsailaren 7tik 33 bitartean, Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak. Gauzak honrela pandemiaren kudeak eta saritu gara, izortze santin zientzialarekin eta erabakiak hartzeko orduan, ikuspegi zientifikoaren eskaziaz mintzatu da. Pandemiaren kudeaketa une oro politikarien esku egonda eta politikari horiek aholkatzen dituzten aholkularien esku. Eta hain zuzen ere, horregatik, pandemia zehar hartu diren zenbait neurri antizientifikoak izan dira. Nahi baldin badugu jarduera guzti hauek, kultur jarduerak, kirol jarduerak eta barruan gaudenon infekziorako arriskua txikituz, egin behar dana aireztapena bermatu. Eta modu horretan ez dugu bakarrik COVID-19aren transmisioak egituko, arnaz aparatuarekin erlazionatua dauden beste gaixotasun asko ekidin ahalko ditugu. Beste pandemia bat eukitzen badugu, beste arnaz birus batekin, prestatuak egongo gara, hain zuzen ere, birus horreri aurre egiteko. Nik uste dut hor dagoela gakoa eta nik uste dut momentu honetan osasun administrazioak horretan jarri beharko luketela indarra. Kultur politikan berri, zinemaren eta ikusentzunezkoen industria sendotzeko asmoz, gaur egungo ekoizpen eta banaketa sistema egokitutako lege bat prestatu du Espainiako Kultura eta Kirol Ministerioak, zinemaren eta ikusentzunezko kulturaren legea. Mikel Iceta, Kultura Ministro Espainiolak azalutakoaren arabera, ikusmoldea zabaltzea da helburu nagusia, ikusentzunezko kultura garaikidearen beharrei erantzuteko zinemetako karteldegiletan mugetatik kanpo. Bueno, han pasado 15 años de la anterior. Si se mira en términos históricos no es tanto tiempo, pero es verdad que es un periodo en el que se han producido importantísimos cambios en el mundo audiovisual y digital. Y por lo tanto, desde el sector hacía tiempo que se nos pedía un esfuerzo de adaptación de nuestras normas a esa nueva realidad. Eta eguneko lerroburuekin bukatzeko Galiziako arrantza-ontziko 11 tripulaltzaileek bilatzeko laneak jarraitzen dute eternuan. Galiziako arrantza-ontzi bat ondoratu da bart goizaldean Kanadan eta bertan zihoazen 24 arrantzaletako 10 hil dira. 11 desagertuta daude eta 3 bizirik erreskatatu dituzte. Eguraldi txarrak ternuan desagertutako arrantzaleen bilaketa oztopatzen du orain. Gainera, erreskatetako arrantzaleak hipotermiak jota zeuden, uraren temperatura oso basua delako. Bada, lerroburuak horrela heldu diezagun eguneko argazkiari. Espainiako Auzitegi Gorenak epaitu du gaur Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak indargabetutako PCB-ITPko 83 langileak lan erregulazioaren ondorioz, enpresak helegitea jarri zuen, Aiera Durreta. Espainiako Auzitegi Gorenak gaur epaitu du Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak indargabetutako PCB-ITPko 83 langileen lan regulazioa. Enpresak helegitea jarri baitzuen. Horren harira, langileek elkarretaratzea egin dute Bilbon eta zaratu dute ertzaintzak protestan izan duen jarrera. Lokarri bat jarri baitu Jaurlaritzaren egoitzara langileak ez hurbiltzeko. Guk ez dugu ulertzen ertzaintzaren jarrera hau, uste dugu, segurazki, Eusko Jaurlaritzaren direktibat izango dela. 2008an ITP Aeroren zuzendaritzak enplegua erregulatzeko espediente bat abian jarri zuen. Gero etorri zen negoziazio epea, grebaldia eta Auzitegi Nagusiaren ebazpena. Prozesu horretan hainbat eragileen babesa jaso dutela adierazi dute langileek, gizarte eragile, pentsiodun sindikatu eta gazte taldeena. Bitartean Eusko Jaurlaritzak kaleratzei men egin diola ohartarazi dute. Argi utzi zuten zein zen beraien desira. Hau da, ITP bezalako talde batek Rolls-Roycek salmenta merkatzeko kaleratzeak egiteko emandako aginduei men egitea erabaki zuela. Eta hain zuzen ere, hortze agertzen dira Eusko Jaurlaritzako egungo agintariak. Auzitegi Nagusiak ebatzi zuen 83 kaleratzeak bidegabeak zirela eta enpresak berriz onartu behar zituela.
Hiru epailetako batek baina 5 partikularra eman zuen, horrek hauspotu zuen enpresak helegitea jartzeko duen eskubidea. Bitartean, langile batzordeko kideek 3 hilabete daramatzate itxaroten Eusko Jaurlaritzak eskainetako negoziazio prozesua azadin. Hala, lakoaren implikazio eza gaitzetsi dute. Kaleratze kolektiboak saihesteko implikaziorik ez dutela salatuz eta ITP taldeak duen zigorgabetasuna salatuz. Ziren gai izan, kaleratze deuseza deklaratzen zuen epaia betetzeko eskatzea. Lan gatazketin jarraiki greba eguna dute gaurkoa Gipuzkoako residentzietako langileek. Behar ginen lan baldintzei dagokienez, elak salatu du osasun profesionalek ez dutela zaharren egoitzetan lan egin nahi beharko lan baldintza kaskarragiengatik. Aitzane Orbegoso ela sindikatuko kidea izan dugu magazinean pantailaren beste aldean eta horrela aritu da egoitzetako behar ginen egungo egoeraz. Egoera oso larria dela esaten dugu, pandemia aurretik langile gehiago eta soldata arrakalak ezabatzeko eskatzen ari ginen, eta orain egoera da lan kargak nabarmen igo direla pandemiaren arira, eta benetako erreforzurik ez dela egon langileen aldetik. Izan ere, ELA eta LAB sindikatuek protesta eguna deitu dute Gipuzkoako zahar-etxeetan. Egoilaren zenidekin batera, lan baldintza duinak eta ratioak handitzea eskatu dute. Horrez gain lan hitzarmen berria aldarrikatu dute eta uste dute gainera, Gipuzkoako Foru Aldundiaren esku dagoela hori. Kendo. Bada magazinean Andres Larriaga Artiatz enpresako behargina ekin hitz egin dugu ere. 80 egun baino gehiago daramatzate lanuzteak egiten Orozkoko gaileta fabrikako langile gehienek. Txandaka antolatzen dira eta 4 orduz lanaldi bakoitzeko lanuztea egiten dute. 2019tik duten hitzarmena berritu behar dute, baina enpresak proposatutako murrizketak dakartza soldatan eta lanaldi luzeagoak eskatzen ditu. Lanordu luzatu behar dugula, flexibilitatea ere handitu behar dela, antigüedadea murriztu behar dela, eta izango zela lan egitea astelenetik domekara, hau da, bardin izango zen egitea domeka zapatu baten, zein da astelenen edo martizen baten. Lan hausiekin bukatziko berriz Galdakaoko Masan lehergai multinazionaleko langileek greba mugabea hasi dute gaur. Enpresak ehiza materiala ekoizteko fabrika itziko du martxoan eta zuzendaritzak sindikatuei jakinarazi dienez ezingo ditu 30 langile birkokatu. Galdakoko Masan multinazionaleko langileek greba mugabea hasi dute. Ehiza materiala ekoizteko enpresa martxoan itziko da eta zuzendaritzak sindikatuei jakinarazi dionez ezingo ditu 30 langile beste enpresa batean birkokatu. Hala, ari erantzunez behargin guztiek greba mugabea hasi dute. Langile batzordeko 4 sindikatuek babestuta, UGT, Comisiones Obreras, SIX eta ELA. Guztira 20 langile dira Galdakaon eta lanuzte mugabeari ekin diote. Sindikatuek gainera autzitara joko dute kartutxo sektorean salmenta legezkoa den aztertzeko. Haien ustez enpresa irekita mantendu daiteke eta hala ez balitz behargin guztiak Masameko beste fabrika batzuetara eramatea eskatzen dute. Adibidez, Iruñaokan, Araban, Masamek duen kartutxo fabrikara. Horrez gain, sindikatuen hitzetan, erretiro aurreratuak edo irtera ordainduak bideratu ditzak enpresak. Zuzendaritzak aldiz argi utzi du langile batzordeari akordirik ezean kaleratzeak lan erregulazio bitartez egingo dituela. Hori bai ez da sindikatuek martxan duten salaketa bakarra, aurretik behin-behineko langileen egoera salatu baitzuten lan ikuskaritzaren aurrean. Eta gai salatuta Gipuzkoaragoa Sudane Arbeo A636 errepidearen inguruan zaude. Zer esan handia ematen ari da bertako bidezaria, konta iguzu zer gertatu dena?
Halaxe da hemen atzean duguna 636 errepideko Salvatoreko arkua berriro ere martxan da, izan ere eren egun goizean hainbat kable moztu zituzten ezezagunek eta hainbat orduz etzen erabilgarri egon, baina esan bezala berriro ere arkua martxan da eta berriro ere kobratzen hasi da. Bidesari honek hainbat herritarri eragiten die, hain zuzen milaka pertsonari eragiten die eta horrek hainbat herritarrengan haserrea piztu du. Hori ala hainbat izan dira azken hilabeteotan egin dituzten protestak esaterako. Pasaden asteburuan Urretxu Zumarragan 100 herritar bildu ziren 3 sindikatuak eta 636 peajerik ez plataformak deituta eta datorren igande honetarako beste manifestazioa deitu dute Beasainen, baina oraingoan Goierriko eta Debagoienako Kontseilu Sozialistak antolatu du. Bideluze plazatik abiatuko da arratsaldeko 6etan. Jarraian urrenez urren 3 sindikatuko eta A636 peajerik ez plataformako bozeramaileak. Peajerik ez! Eskatzen ari gara da Aldundiari, bidesarien sistema kentzeko, bertan behera usteko, eta bidegabeiki 2018tik kobratutakoak itzultzeko ere eskatzen ari gara. Eta deskargago kasu konkretu honetan ikusten dugu berriro ere garrabilariak zigortzen direla, ze garrabilariak 5 euro ordaintzen ditu, autoak 2 erdi ordaintzen duenean, ez? Eta gainera, garrabilariak ezin du deskargako bidezarra erabili, debekatuta daukatelako kamioiek, handi pasatzea. Orduan betikoa, esaten da garrabilariak ezinbestekoak direla gizarte honetan, lan beharrezko lan egite dutela, baina gero etzai laguntzen, ez? Eta oztopoan jartzen zaizkie, edo bidesari berriak. A636 plataformaren partetik mila esker gerturatu zareten guztioi, guztio gara kaltetuak eta ikusten duzu guztion artean talde handi bat osatzen dugula. Mila esker eta ez, peajerik ez! Ostera, hondakinak prebenitzeko eta kudeatzeko 2020-2030 plana eztabaida izan zuten atzo Legebiltzarrean. Zer gehiago dakigu, Dane? Halaxe da Eusko Jaurlaritzak prestatu eta Arantxa Tapia sailburuak atzo aurkeztu zuen Gasteizko Legebiltzarrean 2020-2030 bitarteko hondakinen plana. Testuinguru honetan hondakinen planeko kontrol neurriak zorroztu ditzaten galde egin die EH Bilduk eta Elkarrekin Podemosiuk Jaurlaritzari. Jarraian hondakinak prebenitzeko eta kudeatzeko 2020-2030 planak erronkatza planteatzen du hondakinen egoera Europako araudi berrira egokitzea. Hondakin guztien sorrera tasa 30% murriztea alde batetikan, hiri hondakinen gaikako bilketa 85% artea handitzea, hondakin ez arraizkutsuen 85% berrerabiltzea bigarren mailako material bezala erabiliz, eta zabortegietako deuseztapena 15% baino gutxi gora murriztea da helburu nagusietako bat. Koalizio abertzaleak egitasmoaren gaineko zalantzak agertu arren zenbait proposamen eta erdibideko zuzenketa adostu ditu Eusko Jaurlaritzako EAJ eta PSrekin. Besteak beste Espainiako hondakinen legeak ezarriko duen isurien gaineko zerga berria Eusko Jaurlaritzak kudeatza adostu dute 3 talde parlamentarioek. Bestalde hondakinak kudeatzeko planean jasotako helburuak betetze aldera zerga horren tipoak igotzea eta bestelako mekanismo fiskalak ezartzeare aztertuko du Jaurlaritzak. Horren aurrean Mikel Otero EH Bilduko legebiltzarkideak planaren anbizioa zalantzan jarri du, aurrekoak ezarritako helburuak bete ez zituela egiaztatuz. Zuk esan duzu, aurreko plana, ez da bete, ambiziotsua zen gauza batzuetan. Beste gauza batzuetan, legea betetzeko helburua besterik ez zituen, eta asko ez dira bete. Nola nahi ere Otero pozik azaldu da batzorderen ostean EH Bilduko aurkeztutako proposamenen 160 onartu dituztelako EAJaren eta PSeren babesarekin. Testuinguru honetan planean jasotako helburuak betetzen direla ziurtatzeko ikuskaritza zorrotza eta kontrol neurriak indartzea eskatu diote subiranistek eta Elkarrekin Podemosiuk hondakinen plana aplikatzean. Y esperemos que los controles y la vigilancia por parte del gobierno vasco en este caso no fallen, ¿no? Bien bitartean Sotok positibotza jo du isurketa eta errausketa kanonak ezartzea, baina horrekin batera kezkatuta agertu da planak aurre ikusten duen errausketaren hazkundeagatik. PP Ciudadanos taldeko Muriel Larreak berriz positibotza jo du lankidetza publiko-pribatua kontuan hartzea, eta Vox alderdiko Amaia Martinez kezkatuta agertu da enpresek ordaindu beharko dituzten zergengatik. Arrego Martin, sailburu ordea eta ingurumen.
Bestaldetik, konexioarekin bukatzeko udane munduko ibaietan dagoen botika kontzentrazioaren inguruan ikerketa eginda. Mundu mailan egiten den lehen ikerketa da, eta hain zuzen ere zein ondorio izan dira argira atera direnak udane. Hala da bai, munduko ibaiak botikez kutsaturi daudela ondorioztatu du Ingalaterrako Yorkeko Unibertsitateko talde batek, naiz eta munduko 96 ikerketa zentroetako 127 zientzalarik gauzatu duten. 1052 lekutako lagina jaso dituzte 258 ibaitan, kontinente guztietako 104 herrialdetan. Mundu mailan egiten den ibaien inguruko lehenengo ikerketa da hau, eta batez ere epilepsiaren eta diabetesaren aurkako botika, kafeina eta antibiotikoak topatu dituzte. Horren aurrean ohartarazi dute kontzentrazio horiek ingurumen eta osasun arriskua eragiten dutela leku askotan. Madrilen jaso dituzte Europako laginik kutsatuenak. Gai salatuta Olleroa euskal presoia epaitu zuten atzo Baionako auzitegiak Frantziako estatuan egoteko behin betiko debekua urratzea egotzita. Martxoaren 15ean emango dute auziaren erabakia. Debekua bera kentzeko prozedura abiatuak Parisko auzitegian, baina abenduan debekua berretsi zuen auzitegi berdinak. Orain kasazio auzitegian helegitea ezarri du eta erantzunaren zain da. Dena den ez dagokio Baionako auzitegiari debekuari berari buruzko erabakirik hartzea. Debekua urratzeagatik epaitu zuten OA atzo Baionan eta prokuradoreak 600 euroko izuna ezartzeko eskatu zuen. 60 egunez 10 eurokoa zehazki. Amaia Rekarte, OAren abokatuak berrik, zigorrik ez ezartzeko galde egin zuen. Argudietuta 2008ko azaroan, Frantziako poliziak debekua jakinarazi zionetik Zugarramurdin bizi dela eta araua errespetatzen duela. OAk adierazi zuen Ipar Euskal Herrian bizitzeak ez zuela helburu izan Frantziako justiziari kontra egitea. Espainiako auzitegi nazionalearen aginduz 3. gradutik 2. itzularazi dute Iñigo Gutierrez euskal presoa eta Zabaiako kartzelera itzuli behar izan du. Hori salatzeko protestara deitu du Zarek ostiralerako Algortan, arratsaldeko 8etan bilduko dira teiletzen. Espetxeetako idazkaritza nagusiak erabaki zuen Gutierrez 3. gradura aldatzea. Aranjuezko espetxeko tratamendu batzordeak hala proposatu ostean aho batez. Horretarako arrazoitako bat izan zen izadi alaba zaintzeko ardura hartu beharra. Ura Maria Lizarra amarekin bizi zen espetxean, urtarrilaren 23an 3 urte bete zituen arte. Gradu aldaketaren aurka egin zuen Auzitegi Nazionaleko fiskaltzak eta haren eskaerei men egin die auzitegiak. Izan ere, Auzitegi Nazionaleko espetxe zaintzeko epailaren gradu erregristo auto bat jaso du Gutierrez eta 2. gradura itzuli behar izan du. Naiz agerkariak emandako informazioaren arabera, horren arrazoia izan da eta haren biktimei barkamena modu argi eta gardenean eskatu ez izana. Ez da auzitegiak antzeko erabaki bat hartzen duen lehenaldia eta aurreko astean, Jon Crespo euskal presoak Basauriko espetxera itzuli behar izan zuen, iazko urritik 3. graduan egon ostean. Irailean berriz Unai Fano 2. gradura itzultzea erabaki zuen epaileak, 3. graduan 8 hilabete egin ostean. Bada kolpez kolpe saioan Gutierrezi gertatutakoaz eta horren eragina saritu da Maidel Galardi kazetaria. Entzun dezagun. Gure buruan imaginarioa pixkanaka aldatzen zaigu, presoen hurbilketa, gradu aldaketak, kalera irteteko baimenak, eta ikusten dugu hau ez dela guztiz horrela ez. Horrek nik uste ala beharrez eragina duela oraindik ere kartzela barruan dagoen jendearengan, segurazki ondorio emozional eta psikologiko nahiko, kolokan jartze zaituela. Kaso espezifiko honetan gainera, gogoratu behar gara badagola aur bat 3 urtekoa ezagun ohitua bere gurasoengandik bere izitea egoteko, bereziki amarengandik. Amak espetxean jarraitzen du Zabailan, eta nola azaldu aur horri, aita kanpoan egondan denbora hontan, ezakite 3 aste edo denbora eskaxo hontan berriro itzuli behar dula ez. Hemendik urte batzutara konturatuko gara benetan
gatazkaren ondorioek duten alderdi emozional eta psikologiko guztiaz eta landu beharko da. Nik uste ala beharrez. Euskal presoen bueltakoekin bukatzeko Etxeratek jakinarazi du Mikel Otegi euskal presoak biriketako tuberkulosia duela. Lehendik ere larri gaixo dauden 19 euskal presoen zerrenda dago itsasondoko presoa. Sindrome koronario ukatu bat izan zuen eta belauneko osteoartritisa du. Enkepanezko jatorria izan dezakeena. Otegik 20 urte daramatza espetxean eta joan dena astean urgentziaz ospitalara eraman zuten Iruñan. Ospitalean positibo eman zuen COVID-19 eta koronavirus gaixoak dauden solairura eraman zuten. Gaitza handitu ondoren beste solairu batera eraman zuten eta handago geroztik. Egindako probetan oinarrituta biriketako tuberkulosia diagnostikatu diote. Etxeratek eskatu du aske usteko gaixotasun larria eta senda ezinak dituzten euskal presoak 70 urtetik gora dituztenekin batera. Eta kultur politiketan lerroburuetan aipatu dugu, Espainiako gobernuak lege bakarra ezarrituko die film, telesai, areto eta plataformei. Orain dela 15 urteko legea eguneratuko dute film independenteak ekoizpenetik produkzioetara arte sustatzeko asmoz. Gainera, Espainiako Filmoteka kultura ondarea izendatuko dute, Iker Aginaga. Zinemaren eta ikusentzunezko kulturaren lege berriaren aurreproiektua aurkeztu du Espainiako gobernuak. 2007ko zinemaren legea ordezkatzera dator asteartean Mikel Iceta Espainiako kultura ministroak aurkeztutako proposamena. Eta zinemaz harago, ikus-entzunezko industriaren kate osoa arautzeko asmoa agertu du gobernuak. Pelikulez gain, aretoen, streaming plataformen eta telesaien jarduna ere barnean bilduz. Izetak azaldutakoaren arabera ikus-moldea zabaltzea da helburu nagusia. Ikus-entzunezko kultura garaikidearen beharrei erantzuteko zinemetako karteldegien mugetatik harago. Bueno, han pasado 15 años de la anterior. Si se mira en términos históricos no es tanto tiempo, pero es verdad que es un periodo en el que se han producido importantísimos cambios en el mundo audiovisual y digital. Y por lo tanto, desde el sector hacía tiempo que se nos pedía un esfuerzo de adaptación de nuestras normas a esa nueva realidad. Arau berriak ekoizpen kate osoaren diru laguntzak arautuko ditu, eta nabarmendu dute ekoizpen independentea bultzatu nahi dutela. Eta arreta berezia jarriko dutela, artista berrietan, animaziozko lanetan eta nazioarteko koprodukzioetan. Filmak erakusteko guneen barruan areto komertzialak, espazio alternatiboak eta internet bereizi dituzte, eta ekoizpen europarrean eta iberoamerikarrean espezializatutako programazio bat izatea lehenetsiko dute. Aretoek diru laguntzak jasoa ahal izateko, urteko programazioko filmen 20% gutxienez Europako batasunekoak eta iberoamerikarrak izan beharko dira. Puntuazio bikoitza izango dute gainera, dokumentalek, animaziozko filmek, emakumeek zuzendutako film luzeek, estatuko hizkuntzako ofizialetan azpidatzitakoek eta diru gutxi biltzen dutenek besteak beste. Espainiako ministroen kontseiluak lege aurreproiektua onartu ostean, eragileekin bildu eta proposamena osatu eta aberasteko tartea irekiko du kultura ministerioak. Prozesu hori amaitutakoan, ministroen kontseilura eramango dute berriro, eta lege proiektuaren tramitazioa hasiko dute. Bada, asteazkeneko kontuak horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan brigadaloko taldearen beldurra besterekin utziko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldekik. Hauek izan dira eguerdiak gurean utzi dituenak, guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian. Ondo izan eta China!